Iratxe Sortzabalek bere tortura kasua berriz ere ireki dadin eskatuko du Euskal Herriko giza eskubideen behatokiak babestuta, azken honek asteazken honetan jakinarazitakoaren arabera. Zehazki, Sortzabalen atxiloketan, galdeketan eta torturan parte hartutako Guardia Zibilen aurkako auziari dagokio salaketa, berau aurkeztearen aukerak eta eraginkortasuna ebaluatu ondoren behatokiaren esanetan. Erakundeak eskandalutzat jo du hain esplizitua den delitu determinazio baten aurrean, epaile edo fiskalek ofizioz jardunez izatea kasua berrirekitze horretan. Halaber, Sortzabalek izandako 3 epaiketetatik bitan absolbitu egin dutela gogorarazi dute eta haietako batean Espainiako Auzitegi Nazionalak bere lekukotza erabat deuseza zela ebatzi zuela, akusatuaren oinarrizko eskubideak urratuz lortu zelako epaitegiaren esanetan. Sidenorreko zuzendaritzako 3 karguk, Jose Antonio Jainaga presidentea tarteko, asteazken honetan deklaratu dute Espainiako Auzitegi Nazionalean, enpresak Israelgo armagintza industriari altzairua saldu izanaren harira. 3 kideek, Sidenorrek 2025ko uztailaz geroztik ez diela materialik saldu adierazi dute. Orduan ezarri zuen salmentaren debekua Espainiako gobernuak, baina aurretik baimenik behar ez zela plazaratu dute. Argitara emandako datuen arabera, 2023ko otsaila eta 2025ko ekaina bitarte, 42 aldiz saldu zion altzairua Sidenorrek Israel Military Industries enpresari, horietako 33 Gazako genozidioa hasi ostean. Horren harira, kontrabandoa eta gizateriaren aurkako delituen akusaziopean abiatu zuten ikerketa auzitegiek. Carmen Adan, EAEko Auzitegi Nagusiko fiskal nagusiak zorroztasun handiagoa izateko eskatu die indar polizialei adin txikikoei eragin diezaieketen sexu esplotazio kasuetako atestatuak gauzatzerako garaian. Asteazken honetan, Gasteizko Legebiltzarreko batzordean agerraldia egin du Adanek fiskaltzaren 2024ko memoria aurkezteko asmoz. Bertan, batzuetan aipaturiko kasuistika egoeretako ikerketek utzikeria erakusten dutela ohartarazi du, sexu harremanak onartutakoak direla pentsatzen baitute. Gabon guztioi eta ongietorri azaroaren 12ko albistegira. Urriaren 12ko gertakarien harira, ikerketa zabalik dago oraindik, ertzaintzak Aritzibarra zauritu ostean. Eusko Jaurlaritzako Segurtasun Sailak ez ditu oraindik gertakariak onartu eta gaztearekin harremanetan jartzen saiatu zirela azaldu du. Urriaren 12an ertzaintzak gazte arabar bat zauritu zuen. Hala ere, Eusko Jaurlaritzako Segurtasun Sailak momentuz ez ditu gertakariak onartu eta oraindik ikerketa abian dagoela adierazi du. Era berean, gaztearekin harremanetan jarri zirela adierazi dute. Ikertua izaten ari zela jakin zezan. 11ak zaurituari egindako elkarrizketaren bidez, arabarraren bertsioa ezagutzeko aukera izan du. Joan nintzen familiarekin pote bat hartzera, eta justo momentu hortan, etorri ziren ertzaintza uniformatu batzuk, esateko paretaren kontra jarri behar nintzela, aldentzeko eskatu ninduten, nire senidengandik bereizteko paretaren kontra jartzea. Era oldarkorrean nire senideekiko identifikatzen eta inguruan pasatzen zen jendea interesa erakusten zuen jendearekiko edo argazkiak ateratzen zuen jende oro identifikatzen. Justo hori izan zela nolabait erabat ni izutzeko, nire senideak ere identifikatuak dituztela jakin dezadan. Parlamentuan EH Bildu Bingen Zupiriari zuzendu zaio, galdetuz, zauritutako gazteak hospitalizazioa edo ebakuntzaren bat behar izan zuen badakiten. Zupiriak ikerketa zabalik dagoela erantzun du. Bestalde, sare sozialen bitartez gaztearen egoeraren berri jakin zutenean, telefonoz berarekin kontaktuan jartzen saiatu zirela azaldu du, baina ez zutela lortu. Ondoren bere bizilekura hurbildu zirela eta han ere ezin izan zutela kontaktatu gaineratu du. Halaber, Segurtasun Sailburuak iragarri du urriaren 12ko gertakarietan zenbait ertzainek momentu desberdinetan grabazioak egin zituztela eta irudi horiek aztertzen ari direla. Bide batez, Zupiriako hartarazi du barne arazoetarako buruzagitzak ikerketa bat ireki duela jada, aipatutako gertakariak eta urriaren 12ko polizia jarduketaren esparruan jasotako beste edozein gertakari aztertzeko. Gaineratu duenez, hoien bitartez diziplinako edo zigorarloko edozein erantzukizun ebatziko dira. Euskal Herriko Kontseilu Sozialistak agerraldia egin du asteazken goizean Iruñean, azken asteetan eskuineko eta ultraeskuineko hedabide eta alderdiek mugimendu sozialistaren aurka egiten ari diren kanpaina salatzeko asmoz.
Jardun honen abiapuntua pasaden urriaren 30ean 2 tokiles agitatzaile ultraeskuindarrak Iruñan aurreikusitako ekitaldian kokatu dute. Berau bertan bera uztea erabaki izanak, eskuin faxistaren impunitate irudia hautsi zuela baieztatu dute eta hori dela eta hainbat medio antifasismoa kriminalizatzen saiatu direla. Hala ere, EAJari egotzi diote egoera honi hasiera eman izana hein handi batean, urriak 12an. Zehazki, Gasteizen Falange Espainolaren ekitaldia baimendu eta horren ostean izandako ertzaintzaren karga eta estiluei egin diete referentzia kritika honekin. Rosa Zarraren oroimenez Donostian jarritako plakak zer esana eman du. Zarrari biktima izendapena kentzeko eskatu zuen esan sindikatuak. Donostiako udalak eta Eusko Jaurlaritzak ordea esan dute balorazio batzordeak biktimak izendatzeko dituen irizpideak onartzen dituztela. Rosa Zarra Mari 1985ean ertzaintzaren pilotakada batek eragindako zaurien ondorioz hil zen donostiarraren oroimenez hirian jarritako plakak harrabotsa sortu du. Donostiako udalak asteburuan plaka bat jarri zuen Rosa Zarraren omenez. Amara Berri auzoko bizilaguna poliziaren ekintzak eragindako biktima izan zen duela 30 urte. Berak 58 urte zituela, eta hola eta plazan omenaldia egin zaio iragan asteburuan. 1985ko ekainaren 22an Zarra Anoetako estadiotik gertu zegoen mobilizazio batean zegoela, ertzaintzak jaurtitako gomazko pilota batek sabelean jo zion. 8 egun geroago ekainaren 30an ospitalean hil zen. Donostiako udalak plaka jarri berritan esan ertzaintzako sindikatu korporatiboak Rosa Zarra poliziaren ekintzaren biktima izan zela aitortu izana baliogabetzeko eskatu du, eta Donostiako udalak jarritako plaka kentzeko eskatu du. Honen arabera Jaurlaritzako Justizia Sailak Rosa Zarra ertzaintzaren biktima gisa kalifikatzea erabaki du, epai judizialik gabe, froga berririk gabe eta irizpide juridiko eta etiko ororen aurka. Bada Donostiako udalak eta Eusko Jaurlaritzak berretsi dute Zarra biktima gisa aintzatesten dutela. Donostiako hiriak, kasu honetan, larun batean Rosa Zarra Marin oroitu zuen. Eta adierazi zuen Rosa Zarra jardun polizialaren biktima izan zela. Eta hori da larun batean adierazi genuena. Eta adierazten jarraituko du udal honek. Plaka bertan dago eta plakak bertan jarraituko dut. Batzorde horrek onartu zuen biktima izaera hori aitortzea pertsona honi, legeak dioen bezala, motivazio politikoko testuinguru baten gertatu bai zen heriotza eta batzordeak du askenitza eta hau hala izan dago onartu egiten dugu batzordearen irizpidea eta batzordearen erabakia. Testuinguru honetan esan sindikatuak udalak jarritako plaka kentzeko eskatu ostean, familiak 2020an jarritako beste plaka bat Ola eta plazan bertan oso metro gutxira dagoena ezabatzen ahalegindu dira. Gertatutakoaren inguruko inskripzioa estalita geratu da pinturarekin. Gasteizen ekitaldi bereziak antolatu dituzte martxoak 3ko sarraskia oroitzeko. Hiriko udaletxean eman dute aurrera eramango duten programaren berri eta horren protagonistak hiriburuko kultur eragileak izango dira. Gasteizko Zaramaga auzoko San Francisco elizan 1976ko martxoaren 3ko sarraskia oroitzeko ekitaldi sorta berezia antolatu dute. Martxoak 3 elkarteak Gasteizko udalaren laguntzarekin batera urte osoko programa aurkeztu du, justizia eta erreparazioa aldarrikatzeko helburuarekin. Elkarteko kideek bereziki otsailaren 28ko ekitaldian nabarmendu dute. Horretan Europa Biltzar Jauregian elkartuko dira biktimak omentzeko eta hamarkadetako borroka aitortzeko. Bestalde ohartarazi dute hiriburuko kultur eragileak izango direla ekimenen protagonistak. Hain zuzen, musika, literatura, zinema eta beste arte diziplinen bitartez oroituko dute martxoak 3ko sarraskia. Gasteizko udaletxean eman dute honen guztiaren berri. Naiz eta oraindik programaren inguruko xehetasun asko itxi gabe egon, ohartarazi dute EH Bilduk EAJarekin eta PSErekin udaleko aurrekontuak onartzeko egindako akordioari esker lortu dutela programa egitea. Hala ere, Nerea Martinezek elkarteko eledunak argi utzi du azken urteetan instituzioek aurrera pausoak eman dituzten arren, Gasteizko herria izan dela martxoaren 3ko memoria eta borroka bizirik mantendu dituena. Ildo beretik, azaldu du Jaurlaritzak ekitaldia sarraskia gertatu zen elizan egin nahi zuela. Hala baina elkarteko kideek ez dute beharrezkoa ikusi. Izan ere, eurentzat aitortza duin bat ez da hutsik dagoen eliza bat berrirekitzea, baizik eta benetako aurrera pausoak ematea memoriaren eraikuntzan, eta hori adierazi dutenez ez da gertatzen ari. Bermeoko Josedone ikastetxeko sexu abusuen biktima izan diren ikasle ohiak erreparazio prozesuan murgilduta daudela jakinarazi dute.
Bermeoko Jose Done ikastetxeko biktimek erreparazio prozesua amaitu dute. 2022ko otsailean Bermeoko Jose Done ikastetxean jasandako sexu abusuak argitara atera ziren. 70. eta 80. hamarkadetan ikastetxean irakaskuntzan jarduten zuen abadea salatu zuten bi emakumeek sexu abusuak leporatuta. Guztira 16 biktima zenbatu dira garai horretan 8 eta 10 urteko haurrak izanik. Bilboko Elizbarrutiak kasua ezetsi zuen eta 2022ko abenduan Vatikanora heldu zen. Kristau Instrukzioko Anaien Institutuak edo Meneziarren Ordenak gertakari horiek gaitzetsi zituen eta biktimei barkamen publikoa eskatu zien, babes irmoa eskainiz. Halaber, ordenak ikasleen segurtasuna eta ongizatea bermatzeko protokoloa daukala ziurtatu zuen. Ia 4 urte igaro dira eta biktimek erreparazio prozesua bukatu dute. Gorabera ugari duen bilakaera izanik egia beste guztien gainetik gailendu dela diote. Horrez gain, urte horietan lagundu dieten orori beren eskerona adierazi nahi izan diete. Errigorak auzolana antolatu du asteazken honetan Zizurren San Fermin ikastolarekin elkarlanean. 200 ikaslek parte hartu dute ekimenean goiz osoan zehar eta 1500 saskitik gora osatu dituzte. Euskarari Puzka kanpainaren azken aurreko eguna du Errigorak gaurkoa. Euskarari Puzka kanpainak jardunaldirik berezienetako bat bizi izan du asteazken honetan, Errigorak San Fermin ikastolarekin elkarlanean auzolan handia antolatu du goiz osoan eta bertan 200 ikasle inguruk hartu dute parte ekimen kolektiboan. Nafarroa, Erdi eta Hegoaldeko bikasteren testigantzak jasotzeko aukera ere izan dute San Fermin ikastolako gazteek. Helburua Errigorako kanpainaren barruan banatuko diren 1500 saski baino gehiago prestatzea izan da, elkartasuna, taldelana eta belaunaldi berrien arteko euskararen sustapena uztartuta. Gaur Errigorakoak San Fermin ikastolara hurbildu gara, ikasleekin batera saski beltzak osatzeko, kanpaina honetan eskaintzen ditugun saski beltzak eskaintzeko. Eta hemendik mezua luzatu nahi diegu Euskal Herritarrei, kanpaina honekin bat egiteko, gaur hemen osatzen gabiltzan saski beltzak, baina bai ablitazen eskaini osatu genituen kutxa berdeak eta gure eskaintzan dauden saski gorriak ere eskatzeko, Agersonaldean dauden eragileei bultzada bat emateko. Aurreko edizioetan bezala ekintza honek laguntza ekonomikoa bidali nahi die Nafarroako erdialdean eta hegoaldean euskararen alde egiten diren proiektuei, zehazki, saski bakoitzaren balioaren 25% horretara bideratuko da. Gaurko ekimenarekin Errigorak berriro ere euskara, elkartasuna eta lan kolektiboa eskutik helduta doazela erakutsi du. 72 ordu eskas falta dira San Mamesen jokatuko den elkartasun partidarako. Euskal selekzioaren eta Palestinakoaren arteko norgehiagoka jokatuko da larunbatean Bilbon, eta herri asken aldeko aldarriak izango dira nagusi. Arratsaldeon, Xabi? Arratsaldeon, bai, oraindik ere sarrerak egon badaude salgai partida historikoaren lekuko izateko, San Mames beteko dela aurre ikusten da, eta gaurkoan gurera gonbidatu nahi izan dugu Mikel Labaka Euskal selekzioaren bigarren hautatzailea. Mikel, ongitorri amaikara. Apa, kaixo bai. Ze aldarterekin, 72 ordu falta direnen? Bueno, ilusionauta eta gogoz egia esan partida egunerako. Ni uste jendiere ala somatzen dela herrietan, partida eta gertuago dago, eta ni uste ilusio hori kontagiatzen nahi dela baita ere, eta olatu hori handitzen nahi dela, eta ni uste sintoma honak ditugula. Duela aste batzuk iragarri zen partida jokatuko zela, nolakoa izan da orain arteko prestaketa hori? Gu batez ere azkenin entrenatzaile paperetik jokalariekin, klubekin batez ere itzen eta harreman hori lantzen jardun geha ez. Azkenin partidu hau ere kontestuan jarri behar da, eta kontestua da gaur egun lehenengo mailan gizonezkoen egutegi oso beteta dagoela, eta orduan baita ere ulertzeko dela kirol klubei eta jokalariei ere beste partidu bat gehitziek ilusio handi bat bai, baina kezka puntu bat ere sortzen diela arlo fisikotik ez. Orduan, hori ere kudeu berreko gauza bada, bai klubekin eta bai jokalariekin. Zorionez jokalarien ia dena gehiago handi batek ilusioz eta gogoz hartzen dute baita ere partidu hau, eta horrek esan errazten digu lana. Eta prestaketa prozesu horretan, Mikel, proposatu zitzuten bigarren hautatzaile izateko, Jago Barrasatearekin batera, nola hartu zenuen proposamen hori?
Bai, pozik, egia esan oso pozik. Bueno, ni baina pasadan ekainetik ja pixka futbolai distantzi pixkat eman da, pixkat aparte xago nebile, baina bueno, ikusita Euskal Selekzio eta gaina Palestina etorriko zala Samamesea eta bueno, kausa hortarako berriz ere, bueno, futbol mundura itzultzi eta gaina jakinda jagoa izango zala entrenatzaile, niretzat danak aldeko gauzak ziren eta ilusio sartu nundei hori bai. Partidak bi helburu nagusi dituela aipatu izan da, alde batetik Palestinar herriari elkartasuna adieraztea, bestetik baita Euskal Selekzioaren ofizialtasuna aldarri gisa hartzea. Zergatik da garrantzitsua partida momentu honetan jokatzea? Bueno, lehenengo eta behin, genozidio bat ematen nahi die Gazan, Palestinar herrien aurka, eta nik uste lehenengo fokuen hori jarri berdala, ez? Guk gure alorretik, futboletik baita ere, genozidio hori estop esateko eta Palestinar herriei gure elkartasuna adierazteko nik uste aukera ona eskaintzen zigula eta lehenengo uste hor jarri berdala puntua edo foku hori. Eta bigarrengoz, eta baita ere garrantzitsue guretzat, nik uste Euskaldunok gure buruei bakarri behituta ere baditugula nahiko arrazoi Bilbo betetzeko, Samames betetzeko, eta baita ere esateko, haindikene kiroleko mapa hortan, hemen badagoela herri bat, haindik ez duena aukera kiroleko mapa hortan ofizialki egoteko, eta nik uste dut guk ere munduen aurrien, badirudi jende asko egongo dela partidona behira, nik uste aukera ona daukuela esateko, hemen ere badala herri bat, oandik ere bere eskubideak eta bere horregoteko aukera hori etzaio nahi tortzen. Eta Palestinako selekzioa lehenengo aldiz Europan jokatuko duen aukeraz banabil, Mikel. Atzo heldu ziren Bilbora, ez dakite beraiekin hitz egiteko aukerarik izan duzuen? Bai, oso okeraz bai manao, Palestina nesken selekzioak iaz ustet Irlandan jokatu zuela. Orduan, mutilen zale lehengo aldiz izango da, neskek oso okeraz bai manao iaz egin zuten Europan. Baina, atzo horre onginen harreran baita ere itxita, nik aurrez ere izan nune behaiekin telefonoz hizketako aukera. Eta, esan duguna, behaiek hasiera baten elkartasun keinu honekin eta behaientzat Europan izangoan partidu hau, lehenengo partidu izangoan hau jokatzeko aukera horrekin ilusionauta daude. Esan dugun kontestu honetan baita ere behaientzat pixkate aukera hori ematea telebistaz eta hainbesteko magnitude eukiko partidu baten parte hartzea mundu mailara begira importanti delako. Eta gero baita ere kirol arloa bakarrik, futbolera bakarrik zentrauta, behaiek hemendik 15 egunera, uste eta azaroan 25 daukatela Libian kontra Arabia Kopako kanporaketa bat, behaientzat oso importanti dana, orduan. Behaientzat kirol arlotik ere ez da lagun arteko partidu bat bakarri, baizik eta prestatzera etorri die honea, gero izango deben kanporaketa hori baldan ondona prestatzeko, eta seguraski ez ere behaien jokalariek eta ere ez daude haino ituta Samames bezalako zelai bete baten jokatzea, eta nik uste behaien burue hor pixkat programan jarri nahi dutela. Medioen bidez genozidaren lekuko izateak urruntasuna ekar diezaioke agian sarraskia ikusteko moduari. Lehen pertsona bizi duten horiekin harremana izateak kontzienteago egiten gaitu bertan Gazan eta Palestinan oro har gertatzen ari denaz? Bai, dudai gabe. Azkein egoera hortan dauden pertsonekin aurrez aurre hizketan jartze zeanean, kostatzen zaizu baita ere nondik hasi, ezta? Kasu honetan futbolak batzen gaitu, baina elkartasun handi batek ere batzen gaitu. Nahi dugu baita ere aurrez aurreko harreman hortan ere gure elkartasuna adierazi behaiei, eta adierazi gure esku dagoen guztia egiteko prest gaudela, baina zoritxarrez guk indako ere ez da nahiko, bizitzen nahi dien genozidio eta sarraski hori geratzeko, eta egia esan, hor etortzean pertsona bagoitzen atzien ere, karga emozional bat eta sufrimendu asko dator, eta nik uste jakin behar deula sensibilidade horrekin manejatzen ere. Kirolari dagokionez ere, azken hilabeteotan sarritan salatu izan da, Israelgo estatua ordezkatzen duten jokalari eta taldeen parte hartzea hainbat kirol ezberdinetan, esan buelta, izan saskibaloi partidak, orain ere mendik egun batzuetara Gernika Lointeken aurka jokatuko du Israelgo talde batek. Debekatu egin beharko lirateke halako parte hartzeak? Lehen esan duguna, azkenin lehen futbolatik jardun gehitzetan, kirola orokorrien ikustet hartu genezakela adibide gisa, ez? Dirudio batzuk saiatzen die esaten kirola eta politika ez dela nahaztu behar, nire ustez ez dago bereizterik.
nire ustez egiten dugun gauza guztietan dago sartuta politika baita ere, eta egiten dien, kasu honetan, futbol partidu honetan, edo kirol ekimen guztietan, kirol ekintzak baina askoz gehiago jokatzen da, askoz gehiago irudikatzen da, eta askoz gehiago visualizatzen da. Orduan nik uste dut, lehen esan duguna, genozidio batetaz ari gala hitz egiten, eta nik uste dut genozidio batetaz hitz egiten ari ganien, horren neurriko erabakiak hartu beharko lituztekela baita ere, kasu honetan, kirol agintariek, eta kasu honetan, ez dela onargarria genozidio bat gauzatzen ari den herrialde baten ordezkari dien kirol instituzioek ere naturaltasunez gure herrietan egoti ez da. Mikel Abakarekin ari gara zapatuko partidaz besteak beste, larunbata elkartasun eguna izango da Bilbon eta Euskal Herrian oro bat. Jendeak gogoz erantzun dio deialdiari, Mikel? Bai, eta pozteko da. Nik uste ez dela sorpresa bat. Euskal Herrian urte batzu baramazkigu bizitzen, ikusi ditugu esan duguna, bueltan eta aurreko Euskal Selekzio ezberdinen inguruen eze giro sortzen da, orduan ez da sorpresa bat izan, baina egile esan oso pozgarria da. Azkenien ikusti baita ere ze azkar San Mamés bete dan eta zenbat eta jende gehiago daukan baita ere arratsaldetik Bilbora etortzeko asmue ez bakarrik futbol partidara, baizik eta elkartasun adierazpen hortara, nik uste oso positibo dela. Eta Mikel, usuek ere aipatu du lehen, zapatuko partida izango dela Euskal Selekzioaren ofizialtasunaren aldeko aldarria ere bai. Mugarri izango da zapatuko partida hori, ofizialtasunaren bidean? Ikusiko dugu ze ondorio uzten duen, ez? Egile esan, kirol partidu bat, futbol partidu bat kasu honetan importantia da, mugitzen duen jendeagatik, izan dezakeen oihartzunagatik, eta herri bezala sortu dezaken dinamika horregatik, ez? Nik uste azkenien batez ere gaztienek ikusti baita ere Euskal Selekzioa presente dagoela eta Euskal Selekzioa da gure selekzioa nik uste importanti dela, ez? Gerora ere etorriko dire txapelketa ofizialak eta gaurkoz ere beste selekzioek aidie txapelketa ofiziala jokatzen eta nik uste eukitzie gaztienek batez ere eredu hori edo helduleku hori garrantzitsu dela, ez? Azkenien San Mamesen ikustie gure herria ordezkauta dagola, falta zaigu ofizialki ordezkatzen pauso hori ematie, baina nik uste importanti dela, ze bestela gertatzen ari dalako baita ere, nahi gabe, askotan inkontziente baita ere, gure herrile, gure selekzioa presente ez dagoen txapelketetan edo partiduetan, nahi gabe, beste selekzio batzuk animatzen jartzen dalako jendie, eta era natural batea, inkluso ez, nik uste gure herrile, gure selekzioek hor egoteko aukeraik ez dagoen bitartien, desnaturalizatuta dagoela egoera hori, eta ezin ditugula parez pare jarri, beste selekziokiko ezin gala parez pare jarri ez. Nik babesten dut eta boiatzen dut bakoitzak nahi duen selekzioekin jokatzeko aukera, baina hortako Euskaldunok ere gure selekzioekin jokatzeko aukera izan behar dugu. Hala ere, Mikel, baikor irakorri dizugunagatik, nonoz, espero duzu, ofizialtasun hori? Bai, pentsau nahi dut, lehen esan duguna, herri honek badaukala indarra aurre egiteko eta herri honek badaukala gaitasuna baita ere olako egiturak osatzeko eta argi eta ozen esateko guk ere presente egon nahi dugula munduko kirol mapa hortan. Badakit oztopoek hor daudela, badakit ez dela bide erreza izango, badakit jende askoren konpromisoa jarri berko dela, baina ni baikor nago egin daiteken gauza bat ikusten detelako, eta ikusten detelako borondate kontu bat dela, ikusten detelako baita ere herritarren esku dagoen gauza bat dela, eta esan dugun indar guzti hori ondo bideratzen eta kanalizatzen asmatzen baldin badegu, ez dela erresa, baina egingarria dela. Aipatu duzu ere Euskal Selekzioa presente ez dagoen txapelketetan, agian jendeak baduela tendentzia da beste selekzio batzuk babesteko edo. Hala ere, Euskal jendarteak badu halako atxikimendu hori Euskal Selekzioarekiko zure ustez? Bai, ez uste dut, eta horregatik astebete baino gutxiagon San Mamés bete da. Bestela ezinezko litzake. Hain azkar San Mamés betetzie, jendi badauka gogori Euskal Selekzioa ikusteko, animatzeko, bultzatzeko eta sentitzeko. Badao nola ez, badao gogori.
Horratik esatizut horren garrantzile, Euskal Selekzio presente dotien garrantzilez, jendiek futbola oro har kirola asko segitzen du, eta dana daukagu tendentzile futbol edo kirol partidu bat ikusten garen norbaiten alde jartzeko. Ez, edo norbaitekiko gertutasun bat gehiago sentitzeko, orduan Euskal Herria presente ez baldin badago, posible da gertutasune beste selekzio batzuekiko sentitzia, askotan gure jokalariek ere hor daudelako, eta askotan, lehen esan dena, naturala ez dan era batean, ere iritziz, pasatzen gehalako, o pasatzen dalako jendie, beste selekzio bat nolabait bere sentitzea. Eta Mikel, jokalarien deialdia eginda dagoeneko, ez dakite behar bada maikakoa erabakita daukazuen edo? Ez, itzengo handi badago denbora hortaz hitz egiteko. Deialdia eginda dago, egile da deialdia eginda dagoela, baina jokalariak handik martxan dabiltzara behaien klubetan entrenamentuak egiten, eta baita ere gure kezka izaten dela, martxan dabiltzan jokalariek min hartu dezaketelako, eta handik ere larun bate arte. Ez da gure selekzioaren arazo bat, futbola da. Futbola eta kirolien lesioek eguneroko kontu edi, orduan, egia da horren pendiente gaudela, eta jagoarekin egitzengo dugu, harremanetan gaude, egongo da denbora amaikako erabakitzeko. Eta zer esango zenieke, oraindik Bilbora edo San Mamesera gerturatzeko dudatan edo guztiz animatuta ez dauden horiei ze konbidapen luzatu nahiko zenieke? Nik uste dut lehen esan deguna eta bai kirolariei eta bai klubei ere pixkat konpromisotaz hitz egiten diegu ez. Nik uste dut adibide eta ereduik argilena, kasu honetan entrenatzaile dela, Jagoba dela. Jagobak ere Mallorcan ikusita, hasteko lehenengo mailako entrenatzaile bada eta ikusita beak daukan lankarga eta zoritxarrez Mallorcan emaitzak ez diela nahi bezalakoek izaten ari, nik uste konpromiso handi bat erakusten dula, partidu honta etorri eta lehengo lankarga horri beste lankarga bat jartzearekin. Orduan uste dut, konpromisutaz hitz egiten ari gara, uste dut jokalariek, klubak, dano jarri behar degula gure partetik zertxo bait, eta komodidadetik ez ditugula gauzak aldatuko ez, orduan. Zalantzan da hona esango nieke, benetan Euskal Selekzioa sentitzen baldin badu behintzat, bestela ez dagoa zentzurik. Euskal Selekzioa sentitzen baldin badu behintzat, merezi duela bere aportazio hori egitiez, ez dala bakarrik San Mames betetzi, baizik eta arratsaldetik Bilbo bete behar degula, esan deguna, genozidio bat da ziteiten ari gara baita ere, eta nik uste nahiko arrazoi badaudela Bilbo bat hortzeko. Eta azaroaren 15-etik haratago zer gertatzaigu egiteko? Galdera hona da eta gure kezkatzen gaituen galdera bada. Printzipioz, eta ez dizuk ezurrek esango, patien etorri zaigun dei bada guri ere, nik futboletik pixka eta parte sonengon, eta printzipioz partidu ontarako deitu ziaten nahi ere, eta partidu ontako konpromiso hartu genuen, eta hau aldan ondona ateratzeko. Baina, importantiena ez da gure posizioa, baizik eta importantia da selekzioakin ze gertatuko dena ez. Eta nik uste lehen esan detena, azaroan 16-tik aurrena importantia baita ere izango da, herri aktibauta mantentzia. Federazioek eukitzie borondate hori, herri aktibazio eta herri nahi horri bide emateko, eta politikariek ere atento egotia, behaien lana baita ere ondo bideratzeko, esan dugun 3 hanka horien beharra izango da. Bakarremat bestaldea begira baldin badago, handik eta zailo izango da. Mezu honekin itxiko dugu gaurko elkarrizketa. Mikel Abaka, mila esker gurera etortzeko tarte bat hartu izanagatik eta animo datozen egunetan. Eskerrik asko Mikel, eta bide batez gogoratu Amaikako ikusleak, larun bateko norgehiagok Amaikan izango duzuela ikusgai, arratsaldeko 8 eta 4 aurrera. Gaurkoan, Haize Arrosa taldeak Moonshine Wagonekin eginiko kolaborazioarekin amaituko dugu albistegia, Politia bestearekin hain zuzen. Gogoratu, Amaikaren webgunea eta sare sozialak eskuragarri dituzuela informazioa zabaldu nahi izan ezkero. Mila esker zuen arretagatik, ondo izan eta bihar arte. Koloreen orgia, zartatu zuri beltze hegemonia, sortaldeko argiak, dakar melankolia, neguko egun sentia